Elkano inda prod. Zarrakit jokuak eraberrituz, kantuan kantuz, kontutan kontuz, txampleak hartuz, gureak sortuz. Horrela ziren, honela ziginen, beitu hautze da bumba paren bumba. Nafarrora karrietuko bai, selekta kolektiboaren antzera, burlata ordezkatzeko gai nahi zanai. Ez dago bueltatzerik atera, naiz eta guri mina egin nahi, naiz eta egon minaren zain, naiz eta gustukoa ez izan. Honek ez du trukoa, ez da magotxan, ez naiz magotxan, ez nago horretan lan, estil original, basetan letratan. Aitak galdetzen nau, baina zer da hau, egiten gaudena nola ostia deskribau. Shoutout etxeko epai maiorientzat, rulatzen abesti guztiak txatezat. Lehen gotaztak eta lehenengo zardezka, nesta lehen bizi ulertu gutxita eskaz. Kas, baina gu relax, datorren ana etor dadila. Da dena kas, baina gu relax, datorren ana etor dadila. Naiz eta guri mina egin nahi, naiz eta egon minaren zain, naiz eta gustukoa ez izan. Honek ez du trukoa, ez da magotxan, naiz eta guri mina egin nahi, naiz eta egon minaren zain, naiz eta gustukoa ez izan. Honek ez du trukoa, ez da magotxan. Elkano inda prod. Honek ez du trukoa, ez da magotxan. Honek ez du trukoa, ez da magotxan. Kaixo, gu, Legazpiko Billy Club taldea gea. Eta gure bigarren EPEaren burdin rock and rolla bestia barkeztea gatoz. Hoi da. Orduan animatu eta parte hartu. Rock and roll. Venga. Hurre. Gori degu jarrita Erremitariaren etxean Zotza borrunte Da zurean zer Erremitariaren etxean Zotza borrunte Da zurean zer Bendito
Alpa kaixo, Duka taldea gea, Ane, Ruben eta Imar gea. Eta, bueno, oain aurkeztuko izuguna bestia zain da, gure hirugarren diskoa izen ematen diona. Eta, bueno, disfrutatu, ondi izan.
Kaixo, Hamaika Telebistako ikusentzaleok. Izu hona uzue, hegazkin taldekoa. Alain Karazo Iturriaga, bergararrakin batea osatzeten taldea da. Eta jarraian ikusiko zuena, gure kantu baten bideoklipa da, Hondartza da kantua, eta bideoklipan egilea Guridi da, Bergarako artista bat. Goza ezazue?
kaixo, Intza naiz eta ondoren ikusiko zuen Desizozten kantuan bideoklipa aurkeztean ator. Bueno, Nazaroan ateako deu lehenengo EP digitala, Ilundu aurretikan izena eramango duna, eta publikatu deun Desizozten bideoklipa hau izan da pixkat asmoen deklarazio gisa. Entzulia kokatu dadin Intzan mundu imaginario hortan epia entzun aurretikan. Eta, gomendatu nahi dizuet bizi musika saio ikustia, lan ondila iteuelako euskal bideoklipak sustatu eta zabaltzeko. Muxu bat! Haupa, bizi musika saioa, gu Lemak taldeaga, Bergaratik, eta hemen aurkezten dutzu dugu gure Egikide diskoko bigarren singela, MM. Aurrera latzera erabaki ezinean nahi biharko egunaren daidu ispilua dute etxai nagusia Zara hotzaroko honetaz arren eraman azazu garaiaketara ezaba ezazu ardura hitza izan gaitezen umen aurrera egin nahi baina ezin atzean getitzeaz nazkatu nahi sakonenetan ere ez du horrelako gaberik ematen
bultzatuta. Ez diot errua inori botana, arduren esklabua izatera. Pasa nintzen espalde, aurrera egin nahi, baina ezin. Atzean gelditzeaz nazkatu naiz, putzu sakon denetan ez du horrelako nahi gaberik ematen. Zita, zuratzen hasi naiz. Aurrera egin nahi, baina ezin. Atzean gelditzeaz nazkatu naiz. Putzu sakonenetan ez du horrelako nahi gaberik ematen. Egun bat, sofanetan da, barne bakearen eztandan. Beste gande bat, otxalde pasa, bizi izan dugun bizitzaren ainorantzan. Triste nabil, keztak zergatik, eserren nabil arrazoi badik. Gaur oen geratuko naiz, ez dut kalera atera nahi. Abisua eman badi da ez naiz inorekin itzaiteko gai, baina bakarrik ez duteko nahi. Satean nabil, babes ezkean, bihotzantzako pilule menpean. Saiatu naizela, barnean dudan amua atatzen. Nirekin bueltaka dudan tristura, betirako kanpora ateratzen. Isilik egoten ikasi dut, eskopeta presto hitzak barru.
Iruñerriko mintza kuadriak gazteon hizkuntza ohituretan eragina izan nahi duen proiektu bat da. Berez gazteei zuzenduta dago, gutxi gora bera, 6 urtetik gorakoei, 25, 28 urte tartekoei. Eta azken finean hemen bilatzen duguna da gazteok espazio seguru bat, lasai bat izatea, eroso bat ere bai akatsak egiteko, lasai egoteko, gure artean ere beste motatako erregistro batzuk bilatzeko, eta gutxi gehiago.